Berdintasuna nire baitan hasten da, da urtengo leloa, eta aukeratu genuen, pentsatu genuen hasen, berdintasuna lortzeko gizartea osatzen dugun pertsona guztien inplikazioa behar beharrezkoa zala, ez da? Eta pertsona guztiak, bakoitzak gure eremu esparrutik zerbait egin dezakegula berdintasuna lortzeko. Familian, lanean, eskolan, lagunen artean, danok egin dezakegu zerbait berdintasuna lortzeko, eta hori da azpimarratu nahi duguna aurtengo leloarekin. Eta berdintasun erakugunea, uste dugu horren adibide argia dala, ez? Zeren eta entitate ezberdinek bildu dira, berdintasunaren alde egiten ari diren aldegin horiek biltzen, ikustarazten, eta hori da lortu nahi duguna, ez? Beste batzuk ere, animatzea parte hartzen foroan, eta garrantzitsuena dana, ez? Berdintasunaren alde lan egiten.